Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi edorrelako zarbait, euria, giro iluna, asteburu osteko nekea, goizeko nagia, albiste tristeak, zalantzarik gabe gaur Blue Monday da, bai, urteko egunik tristeena. Edo horrela deitzen diogu behintzat 2005an Cliff Arnold psikologoak kontzeptua sortu zuenetik. Klima gogorrak, gabonetako zorrak, urteberriko asmoen porrota eta lan motivazio txikia uztartzen dituen ustezko formula matematiko konplexu baten emaitza omen da. Baina dena, gezurra da noski. Publizitate agentzia batek Sky Travel bidaia konpainiarentzat asmatutako fartsa pseudozientifiko bat da Karibera txartelak saltzeko helburua zuena. Gure miseriatik ihes egin behar dugulako premisapean. Hala ere kontzeptuak arrakasta izan zuen eta guri aitzakia ematen digu tristuraren erreginaren abesti bat entzuteko. Tristuraren erregina. Oinentzungo duzuna, oiukatzen zuna uzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzuna, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari. Bai, zalantzari gabe anari da tristuraren erregina, baina gaur beste bi abeslari aipatu behar ditugu. Lehenengoa Janis Joplin, gaurko egunez jaio zen Joplin Ameriketako estatu batuetako rock and roll eta blues abeslaria. 60ko hamarkadako kontrakulturaren simboloetako bat da eta rockaren historian izartzat hartzen den lehenengo emakumea. Haurtzaro eta nerabezaro zail samarra izan zuen, jazarria eta baztertua izan zen bere itxuragatik. Horrela, Texaseko neskatila arraroa bere mina irudikatzen zuen musikan babesten hasi zen. Hegoaldetik alde egitea zen bere helburu nagusia. Institutotik irtetean Austingoa unibertsitatean matrikulatu zen. Hala ere, ez zituen ikasketak amaitu. Hori bai, kezkaberak zituen jendearekin harremantzen hasi zen. Janis Joplinen lehen abestia, What Good Can Drinking Do, garai hartakoa da. Eta beste musikari bat aipatuko dizuet. Dolly Parton, estatu batuar kantaria eta antzezlea, country musikaren historiako kantari honenetako bat gaurko egunez jaio zen, Tennessee. 5 hamarkada baino gehiago darama Dollyk txaloak jasotzen, bereziki 1960 eta 1970 eta 1980 eta 80ko hamarkadetako lanengatik eta bere ahots bereziagatik, horregatik da countryaren erregina. Abenduan hainbat kontzertu eskaini behar zituen Las Vegasen, baina bertan bera utzi zituen ebakuntza batzuen ondorioz. Baina lasai, aurtengo irailean egingo omen ditu. Jolene, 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 I'm begging of you, please don't take my man. Jolene, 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 please don't take him just because you can. Your beauty is beyond compare with flaming locks of... Baina tira musika ezpadan nahikoa astelen urdinari buelta emateko beste kolore batzuk aipatu beharko ditugu. Adibidez, gorria, berdea eta txuria. Badakizue zer aipatu nahi dudan? Bai, ikurrina. 1977ko urtarriaren 19, hau da gaurko egunez, ikurrina legeztatu zuten Hego Euskal Herrian.
baina aurreko hilabeteak ez ziren nola nahikoak izan. Franco diktadorea 75ko azaroan hil zen. 76ko abenduaren 15ean erreforma politikoaren legeari buruzko erreferenduma egin zen eta tentsioa handia zen. Nola frankismoaren egitura politikoak hilzorian egon arren, zutik jarraitzen zuen, udaletatik ekin zioten herri aldarrikapenei. Amnistia, alderdi politikoen legalizazioa, ikurrinaren legeztatzea, euskararen koofizialtasuna eta foru integrazioa. Pentsan 1977ko urtarriaren 16an Etxarri Aranazko udalak Euskal Autonomia Erkidegoko udal guztiak batzar batera deitu zituen aipatutako gaiak jorratzeko. Rodolfo Martín Villa Espainiako barne ministroak berehala debekatu zuen bilera, eta guardia zibilak eta polizia armatuak kontrolak ezarri zituzten sarbideetan. Edonola ere, udalbatza egin zen, txistulariek Nafarroako gorten ereserkia jo zuten eta Gernikako arbola abestu zuten. Ondorioz Martin Bilak bilera batera deitu zituen hainbat alkate Madrilera, gai zerrendan gai bakarra zegoen, Ikurrina. Azkoitiko alkatea, Juan Ignacio Uria, Arrasateko alkatea, Jose Antonio Altuna, Bergarako alkatea, Jose Luis Elkoro, Hernaniko alkatea, Inazio Irun, eta Oiartzungo alkatea Iñaki Aristizabal, agertu ziren, eta harrituta geratu ziren barne ministroak Euskal Bandera legeztatzea onartu zuelako. Hori bai, soilik Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan eta beti ere udaletxeetan Espainiakoarekin batera jarrita. Alkateek bigarren baldintza onartu zuten, baina ez lehenengoa. Esaten duten ez, minutu pare batez pentsatu ondoren, Martin Villak Nafarroan ere legezkoa izatea onartu zuen. Euskaldun gehienek gogo biziz hartu zuen legeztatzearen albistea. Amaitu zen Mendi, Kanpantorre eta linea elektrikoetako banderaren kokatze klandestino eta arriskutsuak. Ez da erraza jakitea zein Euskal udaletxetan jarri zen lehenengo Ikurrina. Hainbat iturriren arabera Bizkaiko garai herrian izan zen, Gipuzkoaren kasuan ohorea Legazpiri dagokio. Antza denez, Bergarako alkateen taldeak argi zuen etziola ohore hori Donostiari eman nahi, Donostiako udalak ez baitzuen ezer egin gure banderaren aldarrikapenaren alde. Gauzak horrela, udalek mozio bera adostu zuten udalerri guztientzako eta arratsaldeko 7etan hasitako osoko bilkuretan eztabaidatu zuten gaia. Behin onartuta, Legazpin 7:30 Juan Pedro Agirrek eta Pedro Solanak altxatu zuten Ikurrina. Estena bera errepikatu zen Bergaran 8 gutxietan udal aktak hala dio. Garaiko egunkariek hainbat anekdota jasotzen dituzte. Ondarroan herritarrek tamaina desberdineko ikurrinak jarri zituztela balkoietan, baina udaletxean ez zutela jarri. Araban lehenengoa Aramaio izan zela. Eta kaso Aramaioar internazionalena izango da, Idoia Asurmendi, ez? Marearen alde egin du iez, zare gabearen kate gehiago daude gaueko arien. Horrela, Idoia Asurmendi entzuten, ezin esan astelehen hau tristia denik. Gainera badakizu ezer, Blue Monday izateaz gain, krispeten mundu eguna ere badela eta non jaten dira krispetak? Zineman. Oso aproposak guretzako izan ere, gaur astelenero bezala puri-purian sekzio egingo dugu pelikulak eta telesaia komendatzeko. Itxasoan dueza eta Zuen Parantza etorriko dira otsailaren 28an Saharari kantari lelopean egingo duten kontzertua hitz egitera. Sareetan euskaraz kontsumitzen baduzue ikusiko zenuten asteburu honetan eduki sortzaileak elkartu direla. Bada, Ane Urresti izango da gurean honen inguruan dena kontatzeko. Eta zozketa bat ere iragarri behar dugu. Egon adi. Entzuleo, kurtarriak 19 ditu gaur eta astelena da. Ongietorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok June Romatet Ibarguren, egunon. Egunon. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon. Egunon. Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide gaur, bigarren kafeak 1109 du. Goizak 10 eta 18 ditu, urtarrilak 19. Eta gu 3 gara hurrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan, ongi etorri guztioi. Bai, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Itxaroten ari zarenean, irudimena gortzen denean, aleginak nahiko ez direnean. Goizeko 10:20 izango dira 2 segundutan entzuleok, zuzenean hementxe naiz irratian eta guk ezertan hasi horretik, gure txatera begirare jarri nahi dugu. Egunon gaztiak diote hemendik, eskerrik asko gaztiaken horrengatik bereziki. Egunon, Edita Brokosek dio, Atmuz Córdoba. Bai, Kordoban tren istripoa kopon, bai. Egon denez, hortxe bidaltzen dituela beak, besarkadak. Nintzen jabetzen ari atzo gauean nik ere izan nuen berriaren berri, baina gero gaur goizean beste girotan murgildu gara eta ez dakit zoritxarrekoak baztertu nahi ditugulako edo, baina hortxe burutik kanpo nuen. Nik ez dut maite larun batean ez gonbidatzea sortzai edukiko bazkarira urrengoan kontuan hartu dio Gorka Santestebanek. Gaur, eduki sortzaile 3 behintzan mezutxo belaraziko diegu Gorka. Bat hemen izango da eta beste biei eskatu diegu ere audio bitartez kontatzea. Bai, eta gainera esan behar dut, ikusi dudala, gero azalduko dugu, hau dena baino, izan dela lehenengo Euskal Eduki sortzaileen topaketa bezala izendatu dutela batzuk, baino nik gogoan dudala, arkakusok eta egin izan dituztela beste topaketa batzuk, agian Twitchen arira, baino egon direla topaketa batzuk bai Euskal sortzaienak, beraz? Dago pixkate eduki sortzaien artean La vida de Brian. Zer, Frente Judaiko Popular. Euskal sortzaien lehen topaketa Judaiko Popularra. Bifa dago hemen entzuleo gustoko dugu la pixkate... Eskalopea. Ze goxoa lenguan kroketaren nazioarteko egunean, jan genuen... Ezen eskalopea? Ez ba, San Jakoba. San Jakobaren mundu eguna ingo du. Bai, junginen kroketaren mundu egunean, San Jakoba jatera. Nire maite duta da, elkarlanak Zaldibiko kultur taldearekin, azez osketa puxka antolatu dugun, behondi, zuela, dantza bikaina, hemen... Busa denokondo? Denakondo. Bua denakondo, noski. Gesaten du hemen gora zuen barantza, presioa zegoen Gorka, eta dantzan fin jarri gara. Gora zuen barantza, eta gure zirkoa, gora Gorka. Eta mendi besarkada bat Gorkari, jongo zara kontatzen etxe beharriko kontuak eta zen muz dabiltzen. Entzuleok, guk txatari erreparatu diogu, baina gure maite dutak ere karri beharko ditugu. June Romatet zure aurpegiak ez dakit zergatik adierazten duen, akaso maite dut ez adakartzula. Ez. Kontua pasaretela, egunon esan deten momentuan konturatu naizela maite dutak zetuzela eta ez neukala ezer pentsatuta. Orduan dantza guztia izan da, errepasatzea, zein deten aurreko aste guztian zehar. Ados, parentesi txiki bat, gure gonbidatu jakin behar dute eure ere maite duta galdetu dingo diegula. Bale, beraz, adi egon daitezela. Maite zuen zerbait kontatzea litzateke. Eta orduan, klaro, hasi naiz aste osoan zehar berze egin nun pentsatzen eta zerbait aipatzeko modukoa, eta egia da, nire kuadrillako batzuk oso pozik daudela, nik hartu deten erabaki batengatik, dala kriston txorrada eta kriston frikada. Dela One Pieceen 1000 eta piko kapituluak ikustea.
Claro, nire kuadrilla dago eguneratuta One Pieceekin. Eta eguneratuta eta obsesionatuta. Obsesionatuta bere haien inauteetako mozorra ere nahi dutela izatea hori. Eta orduan pixkat bai bikoteak bultzatuta, bai lagunek bultzatuta hasi naiz pixkanaka One Piece ikusten. Lehenengo zati guztia euskeraz dagoen zati guztia euskaraz ikusiko dut, ze zoragarria da euskerazko doblajea eta batez ere topatzea 3 pertsonaietik batek Kandido Urangaren ahotsa daukala. Osea, gaiztoetako erdiek Kandido beren ahotsa daukate, pasada da. Baina, hori da nire maite duta. Hartu nautela, izango bazen bezala, kriston festa esan dietenean. Ja benetan serio hasi naiz One Piece ikusten eta ja nijo alaro 30 kapituluan. Eta hor ja pozi daude. Hoxe Juneren maite duta, baina Goiurirena ere entzun nahi dugu, eta Goiurirena entzuteko Indigo joan den ostiralean kaleratu zuen. Aterpe hori entzuteko baliatuko dugu tarteo. Zina zure maite duta, Goiuri? Begiranik kontatuko dizut, larun bat goizean elkartu nintzela, nere lagun taldeko batzuekin, eta antxe etorri zirela, beraien seme alabekin. Eta egia da, nere kuadrillan, nere lagunak umeak edukitzen hasi arte, ez neukala nik inon irakurrita, ze harreman berezia sortzen den, zure lagunen umeak diren hoiekin, ez? Bai entzuna nuela, izeba izatea ze berezia den, zure anaiak edo zure izpakumea daukanean hor, zu izango zarela izeba, eta naiz eta ez izan zure seme edo zure alaba, badagoela hor beste lotura berezi bat, baina ez neukan nik inon irakurrita, lotura hori nolakoa izan zitekeen, zure lagun baten alabarekin, edo zure lagun baten semearekin. Eta egia da, bereziki asteburu honetan aritu naizela horren inguruan hausnartzen, eta naiz eta odola ez elkarra banatu, ez? Bedara pixkat kontzeptu arraroa, badagoela hor lotura bat, eta nik maite ditu dela pila bat, eta nire iobak izango balia bezala sentitzen ditu dela, eta hortxe posten garela, ez dakit, lehen posten ginen bezala, kuadrillako bat liatu zela herriko guapoenarekin, orain posten gara, labak pardela utzi duela, eta kontrolatzen duela, badakiela pixa gurea noiz daukan, eta noiz ez, eta horrelakoekin posten gara, ez? Eta batzuetan, kexatu izan naiz, edo kontatu izan dut irratian, etapa aldaketak batzuetan zaiak direla, eta ni ez nagoela amatasunaren etapa horretan, eta ordan batzuetan pixutxua egiten zaidala nire inguruan, ez dakit, konbertsazio guztiak amatasunaren inguruan direnean, nik nahiko nuke sagardotegira joan afaltzera, eta agian lagun horiekin ezin dut, ordu horretan umeak bainatzen ari dira, baina hori esaten dudan, eta hori aipatu izan dudan askotan, beste aldea ere, uste dut komentatu behar dudala, eta dela, asko disfrutatzen dudala ume horiekin, eta maite ditu dudala pila bat, eta familia kontzeptua, ari garela pixka batez, familial nuklearraren kontzeptu hori deseraikitzen, eta sentitzen dudalanik, umetxe horiek nire umeak diala. Aizu, zure maite dutari helduta jarraituko du nik maite dutarekin. Ze konturatu naiz, beste bat banuen, baina gorde egingo dut. Nire antzeko zorai gertatzen zait, uste dut hemen badagoela desberdintasun bat, eta da nik gauzabek ez dira erabakitzen, baina nolabait onartu dut aita naizela izango. Eta erabaki edo gutxo erabaki dut. Bero bizitzak non kokatuko zaituen hori beste kontu bat izaten da. Baina zera batean ez dago gaur egun, garai batean, iragan hainez urruneko batean, nire bizitzan presente egon ziteken bezala, eta gutxo gara bera hori, baztertu duan zerbait da. Eta nire inguruan, nire kuadrian, umeak jaio eta jaio dabiltza. Baina, hola, azket kuadrian... Pizti faktoria badaukaz. Bai, iruko bikasu, biko asko, eta badatu zenak, eta, pixkat horrela. Eta oso bereziak egiten zaizkit, justu Euskal Herritik kanpo, bizi direnen umeen jaiotza horiek, ez? Eta gizaratik egiten zait, umea jaio eta nire laguna topatzea hain urruti, ez dakit, sensibleago edo jartzen nagoela, gogoan dut pandemian jaiozela naia, nire lagun Mikelen alaba Madrilen, eta gaina pandemia giro hartan, ezin oso umearen jaiotza hori bizi, eta Alemaniare badut beste lagun bat, Ander, unen batean entrevistatuko dugu, Europako Agentzia Espazialeko operazio interplanetarioen taldeko kide da, ingeniero aeronautikoa, eta beti gaude berarrapatu behar dugula, eta gero kosta egiten zaigu, baina oso tipo interesgarria da.
eta bere lehen semea, Telmo Jung, maztea jatorri txinatarrekoa delako, jaio zen nere egun berean, ekainaren 5. Eta ni naiz batere horoskopo zalea, ez da gira ascendentean ondaukadan, baina nere egunean jaiotze horrek kriston ilusioen zidan, eta mendiran induala bialduzidan argazkia, eta negar batean, hola magalena ez dela. Balengoan Telmo Jung, eran egun estrenatu zen elurretan, eta bialduzian argazkiban ere kuadriak honek, eta egin zen kriston ilusioa ikustea, bera eskiatzen hola, mikro da, 2 urte terdi edo 3 bidean ditu, eta antxe eskia jantzita, eta, bueno, nere maite duta, Goiuri zurearekin lotuta, pixka bate, kuadriako joera hoietan, naiz eta zu batutan ez egonera bat txartatuta, niri ere gustatzen zait nire kuadriako umeekin egotea. Bastante pasote izaten naiz beraiekin, eta orduan beraiek etortzen dira erreklamatzen, eta hori ere guai dago, zu beraien atzetik ibili beharrean beraie datozenean zuregana la pixkat kasu eskean, eta gustora moldatzen naiz eurekin. Ni juten naiz omen zaindu ditut umeak, oain topatzen dituten bakoitzan harrapatzen ditut egan, eta aurrekoan supermerkatuan topatu nuen bat, eta gaina lotxatuta amaren atzean izkutatu zen, guapa, osea, pardelak aldatu dizkizut eta bain lotxatu ingozea. Eta poiek ere onartu egin behar dira. Zut, ama eta aitek ere onartu behar izaten dituztela azkuntzan zearen baten diren atentzio behar aldaketa horiek, batzutan mingarriak izaten direnak, baina tira, hori da bizitza. Gurekin ditugun bi gonbidatuei egunon esango diegu. Gero aurkeztuko dizkizuegu behar bezala, baina itxasoan dueza eta zuen barantza, egunon, eta ongitorri bigarren kafera horbildu mikroara, pixkat urrut ikusten zaitu zeteta. Egunon. Egunon, bueno, zuen maite duta kontatu beharko diguzu, Bueno, nik zureari helduko diot baita ere. Ados? Elurra eta mendia aipatu dituzu, nik gure klima maiteet, negua maiteet, pilo bat. Hori, arropa pilo bat tapatuta joan behar izatea, herri txikitako egur tximini usaia, menditik lokaztuta itzultzea, hori dana maite dut, gure klima zoragarria. Ze hona? Eta zure maite duta zua? Nire maite duta oso simplea izango da. Nik normalen ez dauka denbora askorik lagunekin egoteko, beti zirkuarekin kanpoan ibiltzen naiz, ostira larun bat igande justo afariak egiten diren egunak izaten dira. Eta gaur ilusioakin nahoz, 19 da, Donostiarra naiz, kriston parranda daukagu, eta kuadrilla guztia tornere etxera afaria egitea, eta hori asko maitetze oso gutxitan eukitze eta aukera hori, eta ilusioz. Zua, zure kuadrillaren txant mezu bat. Bizitza soziala dago, ostira eta larun batetatik aratago. Bai. Mesedez, afari gehiago astearte buruzurietan, asteazken buruzurietan. Beti ostiraletan, ezin da. Baina orain jira bukatu dugula, aprobetxatu behar dut. Zurtea otan beti denak errez dirudi, itzutu oinaiz horrelakotan. Goiuri, June, nik hemen laguntza behar dut. Badukagu Julen Goikoetxea lankidaren mezu bat, tardatzen aiaiz. Tardatzen aiaiz? Zertan? Duela 4 minutuko mezua. Ui, zerta zaizinen umeta zaizinen. Iki joa nahi balin maik, Julen. Badauzkak dagoeneko. Zire kuadrillakoaren entrevista. Bai. Lotuko dugu hori. Badakizu zer gertatzen den, hemen arazo badago. Etortzen denean, emaztea, umea, 1000 konpromiso, jenearekin egon beharra, normalen jaiegun giroan, izan gabonak, edo saiorik ez dugu, edo ez da erresa kuadratzen. Eta beste arazoa, Alemaniak, uste du eta asko pentsatuko dute, Europar Batasuneko potentzia mundiala dela, baina dauka mundu osoko internet konexiorik eskasena. Baina, zenukete imaginatuko zenolako internet eskaxa duen Alemaniak. Hori kontatu zen aurrekoan, ane irazabalek elkarrizketa... Egia da, Euskadi Irratian entzun nuen. Batean, eta iruzkinetan sartu nintzen, eta sekulako egurra. Aneren aurka jendea esanez, zu, nun bizizara nola esan dezakezu hori Alemaniari buruz ez tekze, eta berek zaten zuen, ni Alemanian bizi naiz, eta... Berlinen bizi naiz, zentroan bizi naiz, eta ez daukat zuntz optikorik. Nola, ez, eta... Zuke Alemanian mugikorraren 4 edo 5G zerbait egin nahian ere, ez daukazu aukerarik. Instagramera, reel bat igotzeko, Alemanian borrokak izaten dituzu. Eta behin egin genuen entrevista bat, duela 5 urten, nire lagun Anderrekin, orain gogoratu dut, eta arazoa hori izan zen, konexioa oso txarra zela, eta kostatzen zela bideodi hortan bera behar bezala ulertzea. Beraz, uste dut urrengoa baliatu beharko dugula, pixka bat hemen aurrez aurre daukagunean, arekin behar bezala egoteko. Goizeko 10:22, gai serio hauetan murgiluko gara, segituan entzuleok, hementxe bigarren kafean.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Behin gizonark esan zidan Lahamadako desertuaren jaima batean tea hartzen genuen bitartean honako hau. Zuek abeslariok, musikariok, artistok baduzue konpromiso bat herri honekiko, eta konpromiso hori da gure gatazka munduari kontatzea. Gizonura Mohamed Eluali Akeik zen, Saharako Fronte Polisarioaren kide historikoa, artean mendebaldeko Sahararen lurralde okupatuen ministroa, eta ziurrenik konpromiso hura da Saharari kantari aritzeko arrazoietako bat. Baina arrazoi gehiago badaude, herrien arteko elkartasuna, maitasuna, zapalduaren aldean egoteko herri zapaldu baten beharra, eta ziurrenik norberak bere barruan topatzen dituen bestelako arrazoi mila. Saharari kantari horrelaxe kontzeptu bezala gauza asko izan dira. Herri honek, Euskal Herriak Saharar herriari kantatzeko izan duen joera naturaletik hasita. Errealitate horrek, otsailaren 28an izango du mugarri garrantzitsu bat, agian kontzertu historikoa dela esan daiteke, benetan historiko hitzari zintzotasunez erreparatuta. Aziz Abrahim, Einaut Elorrieta, Olaia Intziarte, Mikel Urdangarin, eta beste artista mordoa elkartuko gara Bilboko Euskalduna jauregian. Ospakizunetik baduen, baina batez ere herri baten injustiezaren aurkako oihu izan behar duen kontzertu handi eta berezi batean aritzeko. Xehetasun guztietan murgiltzeko gurekin ditugu Itxaso Andueza Euskal Fondoaren kooperazio teknikaria eta Sua Enparantza dantzari eta aktorea. Han abestuko dugunon ordezkaritza zuen baimenarekin, entzuleok niri egokituko zait. Itxaso Andueza eta Sua Enparantza, berriz ere, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Itxaso Saharari kantzari kontzeptu honek esan dut badituela esan nahi ugari, nolabait egoera ezberdinei edo erreferentzia egin diezaiekela, baina denak euren artean lotuta dagoela. Akaso azaldu behar dugun ondik datorren Saharari kantari izen kontzeptu hau edo? Zuk aipatu duzun moduan, Euskaldunon elkartasuna Sahararekiko aspaldikoa da, eta nik uste mantendu dela urtetan zehar, eta urte horietakoren batean bururatu zen Arabako Saharar Errepublikaren lagunen elkartetik bururatu zitzaien lehiaketa bat egitea. Elkartasunaz ari garenean beti irudikatzen dugu nolabait laguntza humanitarioa, lankidetza eta baino kultura eta artea ere gure bi herrien arteko lotura haundi bat izan ziteken, dauzkagu aldarrikapen asko parekoak direna, gure hizkuntzarekin, gure kulturarekin. Eta, Arabako elkartetik bururatu zitzaien lehiaketa bat egitea, edizio bat baino gehiago egon ziren, eta okerrez banago, zeuk haietako bat irabazi zen. Uste dut azkena, ez dakit nola interpretatu orduzkeroztik lehiaketa hura ez egin izana, baina ikusiko dugu. Oso deigarria da, lehiaketa irabazi zenuten askok, ondoren oso ibilbide oparoa izan duzuela, garaia hartan akaso ez, baina gero bai. Oso hasi berri, pentsanik oraindik kantu horrekin Saharari kantari irabazi genuenean, ez ginen postal kolekzionistak, oraindik izen bila hortan, hotxne, izenarekin aurkeztu ginen lehiaketa hartara, eta handik hori izan zen, nolabait gero musika proiektu hau, laugarren diskora bidean gauden honetan, mugarrietako bat, baina esango nuke askorentzat oso hasi berri harrapatu gintuen zerbait, baina... Eta kanpamentuetara bidaiatzeko aukera izan zenuten, eta horrek sortu zuen ikuste pertsona oso esanguratsuekin Sahararekiko lotura oso berezi bat. Eta urte asko geroago,
pertsona askoren, bereziki Kristina Berasain kazetariaren eskutik, bururatu zitzaigun, pertsona horiek zuek denok elkartzea disko bat egiteko batetik, eta bestetik kontzertu berezi bat. Lehenengo edizio hura Kursalean Donostian egin genuen, baina orain, ikusten genuen une historiko batean geundela eta ura errepikatu behar zela, baina hobeto. Ura baina hobeto. Hobeto egiteko horretan, nolabait, bide lagun berriak ere topatu ditu Saharari kantarik, eta bat onduan duzu eserita, zua. Azteko eta behin, ze suposatuko du Otsailaren 28ko kontzertu horretan aritzeak, edo nola bizi duzu, hilabete pasatxo falta den honetan? Niretzako plazerra da horrelako kartelera baten parte izatea, niretzako erreferente dira Iñaut Elorri eta Mikel Urdangarin olaintzi arte danak. Eta gira da gai hau nahiko presente eukidetela, Osabak Sahara udar bat ekartze zuen udan, berarekin egoten ginen, kuadrillako batek ere udararo ekartze zuen Sahla, eta kuadrillako bat gehiago zen. Eta ilusia handia egiten dit, eta emozionatzen dago horrelako ekitaldi batean parte hartzeak. Duela gutxi elkartu ginen lagun Saharari kantari inguruko proiektu baten bueltan aritzeko, eta antxen mailan afari baten bueltan eserita lehenengo goza izan zen, azal dezagun bakoitzak nondik iritsi garen Saharar herriarekiko elkartasun honetara, ez? Bata Sahararra zen, azalpen gutxi eman bartzituen noski, baina bai, norberak badu hor historia bat, ez? Eta asko, oporrak bakean proiektu horrek ere ekarri dizkigu, ez? Azkenean, oporrak bakean proiektuak itxaso, eta bada nolabait Euskal Herriak eta ez bakarrik Euskal Herriak, ez? Saharar herriarekiko egiten dituzten ekimenen artean oso pixuzko bat, eman digu laguntza eskintzeko bide bat baino gehiago, ez herri bat ezagutzeko, harreman batzuk sortzeko, eta uste dut, harreman hoien muinean ere badagoela Saharari kantatzea bera ere, ez? Ezin uler dezakegula musika eta aldarrikapena bestelako hainbat proiektu eta bestelako elkartasun mugimendu asko ulertu gabez. Asteburu hontan hain zuzen ere aurkeztu da aurtengo kanpaina, oporra bakaneko kanpaina, Otsailaren 15 arte irikita egongo dana, eta Donostian egin zen prentsaurrekoa eta hain zuzen ere hori komentatzen zen, ez? Sahararen alde edo elkartasun mugimenduan lanean dihardugunok oso ondo ezagutzen dugu, eta badakigu oporrak bakeanek artikulatzen duela gero gure herrian gertatzen den guztia, ez? Udaletxeen implikazioa, familien implikazioa, telebistaren implikazioa horrek artikulatzen du, eta beti esan izan da aurroiek, harreran hartzen diren aurroiek direla Sahararen ordezkariak edo hitza bururatzen orain enbaixadoreak direla, ez? Eta egia da. Hoiek harreman hoiek betirako dira, bi familia elkartzen dira, Bagara berriz ere. Bai, eta ez dakit, gerturatzeko modurik goxoena dela esango nuke, ez? Harreman estu horiek eraikitzeko modurik politena. Zuazuk azaldu duzu ez nola egokitu zaizun, nolabait esango dugu, oporrak bakean horren bitartez, osaba, kuadrilla, norbait gertu izatea. Horrek ematen du ez, bai herria ezagutzeko edo Saharar herria ezagutzeko bide bat, baina baita iaia ezinbestekoa den konpromiso bat edo hartzeko arrazoi bat, ez? Uste dut oso zaila dela nolabait azalean geratzea Saharar bat Euskal Herria etorri eta bere historia eta bere herriaren historia ezagutzen duzunean, ez? Bai, guztiz, gainera proposamena gintziatenean zuzenean esan nion Aran da kuadrillakoa, eta Aran izan nion eta kriston emozionatua hartu zuen hori notizia hau, eta esan eske egin berdet. Ez dakit noiz dan, ez dakit libre hongo naizen, baina esan ez naiz kalean geldituko. Eta hoxe, bai, emozioz, gainera, udararo elkartzen zea pertsona horrekin kuadrillako bat gehiago da, eta batean ez dakit zenbat urtekin zen. 15 edo 16 ja ezin da berriz bueltatu. Eta bialtzen dizkigu argazkiak, eta orain 10 da, gu baino urte bat gehiago du, edo 2 urte, baina 10 da, eta bigarren ume bat eduki behar du, eta txoke handia da.
Kanpalekuetara joandakoa zara? Ez. Beraz, aitzakiren bat bilatu edo baliatu beti nahi izan dut, baina. beharko dugu laister. Tira, 28an, otsailaren 28an Euskalduna Jauregian kontzertua Kursalen dagoeneko lehenengo bate egin zen, eta esango nuke kontzertu hark itxaso gure espektatibak nolabait gainditu zituela, Saharar ordezkarien nolabait feedback hori edo euren sentsazioak entzuterakoan. Guk uste genuela ari ginela kantatzen Saharari, baina eurek hori baino gehiago edo jaso zutela, ez? Bai, zalantzarik gabe. Oso hunkigarria izan zen. Kontzertuan zehar momentu batzuk izan ziren oso bereziak eta hunkigarriak, eta zuk diozuna, behin kontzertua pasata, gu lur jota gelditu ginen, alegin oso handia izan zen, eta lan handia da, gainera gu ez gara horretara dedikatzen, orduan guretzako bereziki zaitasun handiak egon ziren, baina behin hori bukatuta, beraien gandik jaso genuen feedbacka izan zen, zoragarria, ez? Nik lana dela eta urtean 2 aldiz bidaiatzen dut kanpamentuetara, eta bai jabetzen gara beraientzako ze garrantzitsua den jakitea herri bat beraiekin dagoela, eta herri horretan ekimen batzuk egiten direla, seriotasunez eta fundamentuz, ez, eta bihotzarekin eta artearekin, eta medioak eskinita horri, beraientzako oso garrantzitsua da, eta ez zer esanik ez, lurralde okupatuetan, ze bertara ere nolabait iristen da informazioa, ez? Bidaiatzen dugunontzako oso argi gelditzen da Euskaldunak ezagutzen gaituztela eta badakitela beraiekin gaudela, eta hemen beti elkartasun hori modu ezberdinetan adierazten dugula eta jarraitu behar dugula. Ez bakarrik horrelako ekimenen bitartez, baita ekimen politikoen bitartez. Otsailaren 27an betetzen da 50. urturrena, udaletxeetan, plenoetan adierazpen instituzionalak onartuz, bandera eskegita, eta Aipatu dituzu ekimen politikoak, otsailaren 28koa ere bada ekimen politiko bat, ezta? Arteak behar duelako izan ziurrenik aldarrikapenerako espazio eta konpromiso hori. Bereziki bertan gertatuko dena badelako, ez pixkat herrien arteko elkartasun bat eta herrien arteko aldarrikapen oihu baldena aipatzen nuen, ez? Ospakizuna ere bada, uste dut ospatzen ere jakin behar dugula, itxaso eta sua zuri ere akaso galdera bera da, ez? Urtetan eman den harreman hori, urtetan eman den elkarri begira eta elkarri kantatzeko joera hori, baina ospakizunetik haratago, nolabait aldarrikapenerako espazio bat ere badela, ez? Eta hor energia politiko handia dagoela, ez? Bai, guztiz. Nire ustez, artea oso tresna potentea da, horrelako gauzetarako, eta munduan hainbeste gatazka dauden momentu honetan, uste oso erreixa dela ere aztea Sahararen egoera. Eta oso erreixa dela posizionatzea gaur egun oso evidenteak diren gerretan, eta hori ondo dago, baina ez dira ahaztu behar lehenagotik daudenak. Eta uste gaur egun justo momentu honetan oso importantea dela beraiekin egotea. Artista mordoa bertan eta bat mugarri dena, itxaso, Aziz Abrahim Einaute Lorritarekin entzun dugulako kantuen, baina ikusi zuzenean bizi nolabait, Saharar musikaren eta nolabait mugak ere gainditzen dituen nazioarteko artista bat delako Aziz Abrahim, eta bera euskal kantari handienekin kantatzen ikuste Euskaldunan, aipatzen nueleno, akaso horrek ematen dio zintzotasuna kontzertu historikoa dela, esate horri ez? Zalantzari gabe, bai. Zaila da, azken finean Aziza urruti bizi da, eta oso ezaguna da, ez bakarrik Sahararren artean, Europa mailan eta oso ezaguna da. Aurrekoan ez genuen lortu, eta orain lortu dugu, eta ikusiko ditugu lehenengo aldiz zuzenean, Einaute eta bera kantari, eta nik uste horrek ere ematen diola, zuk esaten duzun, ez? Bakarra izate zentzu hori, baina, ez da momentu unkigarri bakarra izango, asko egongo dira, lortu dugu, oraingo kontzertua ezberdina izatea, helburu berdinarekin, baina ezberdina izango da, artista berriak, eta nik uste aurrekoan egon zirenek, eskertuko dutela pilo bat. Einaute Elorrieta, Mikel Urdangarin, Orekate Ixaitzi Arituño, Olaien Ziarte, Iker Lauroba, Esti Marquez, Fariba Seijan, Postal Kolekzionistak, Sua Enparantza Dantzan, Jon Maia,
bertxotan edo hitzekin jolasean esango dugu, beto, Suilma Ali, Aziza Brahim, artista saharar gonbidatuak, Ahmed An-Nur ere izango ditugu bertan, oso kontzertu berezia, emanaldi oso berezia, eta entzuleare nolabait gonbidatu behar dugu bertara, hangartatuko dena historikoa izango delako, baina bereziki oso ederra izango delako, hainbat artista elkarrekin kantuan, ez dakit errepika ezin izango den, baina errepikatzen zaila izan daiteken zerbait bada, eta uste dute hori ere azpimarratu behar dugula, ez? Bai, nik uste animatu behar dela jendea, kursalen egon ziren guztie horiei etortzeko, desberdina izango delako, baina berriei ere. Eta hori, ez dakigu berriz egingo egun, eta inbeste artista elkartu eta bi herrialde elkartzea horrelako ekitaldi bat egiteko, ez da erresa beraz, nik animatu nahi dut. Euskal Herri guztia. Guk ere animatu nahi ditugu guztiak, otsailaren 28an Euskalduna Jauregian gertatuko denak musika eta artea nolabait gainditu ere egiten dituelako erabat, ematen duelako aukera Sahara herriaren historiaren narratiba nolabait traketxe eta manipulatu hori behar bezala ulertzeko, ematen duelako aukera artearen bitartez murgiltzeko herri baten zapalkuntzaren aurkako erresistentzia horretan, baina batez ere ematen duelako ere gozatzeko eta kursalean bizitakoa nolakoa izan zen ikusita, uste dute entzuleok ezin duzuela, otsailaren 28koa galdu. Eta horregatik, guk, gaur nahi genuen martxan jarri zozketa bat, eta sarrera bikoitz bat zozkatuko dugu zuen artean entzuleok, gure uinetan eta gure sare sozialetan ere gaurko saioa amaituta elkarbanatuko dugu, zozketa hori, baina zozketa horretarako goiuri beharko dugu, nolabait zerbait eskatu entzulei. Bai, zer eskatuko diegu? Hori, igual itxaso eta zuak esango digute, zer eskatuko diegu gure entzulei zozketan parte hartzeko. Galetuko diegu zerbait, pentsatu hau? Zozketak egiteko modu asko daude, egin dezakegu galdera bat, eta galdera hori zuzen erantzuten dutenen artean zozkatu, eskatu dezakegu idaztea zerbait, eskatu, ez dakit, ez dugu pentsatu. Gauz asko idazten badituzte kanta bat aterako du burtik, Bat gehiago kontzerturako. Itxaso, zua, buruatzen zaizu ez duei nola eskatu entzulei parte hartzea? Zerbait laburra izan behar du? Bai, erraza, agian askotan izaten da ez, estorietan, goiurik esan duena galdera bati ondo erantzuten diotenen artean, edo zuzenean, zer lotura daukaten Sahararekin, edo noiz entzuzuten lehenengo aldi Sahararen inguruan, horrelako galdera batean bakoitza bere esperientziatik. Kaso hori izan daiteke, ez da? Bai. Galetuko diegu zeinen euren lotura Sahara herriarekin, edo zer nahiko luketen, eta izan daiteke entzuleok parte hartzeko, bida orain arte ez dut izan, baina kontzertora joan nahi dut, lotura hori osatzen hasteko, eta gu oso pozik izango gara, inoiz esaten badiguzue, bida lehenengo lotura Saharari kantariri esker izan zen, izan da, askorentzat aitzakia bat, lehiaketa ura bera, Saharariaren historia ezagutu kantu bat egin, eta hortik gerora, luzerako irauten duen harreman bat osatzeko. Entzuleo, galdetu egingo dizuegu gure txatean esan dezakezue, gure Instagramen idatzezakezue, baina gero guk ere, story bat egoko dugu, datorren aste guztian zehar, eta bertan zuen harreman hori kontatzen diguzuen onartean, sarrera bikoitza zozkatuko dugu, otsailaren 28an, Euskalduna Jauregian izango den kontzertu berezi hortarako. Nik orain zuari galdera egingo diot, Saharari kantari bat egingo bagenu kanpalekuetan etorri nahiko zenuke? Nik bai, noski. Mira, beti esaten nion amari, 20 urte betetzen dituanean, jungo naiz. Berdin zain nora, baina Sahara edo Afrika, umeak laguntzea batez ere, eta asko ikutzen dauen gaia da. Eta irabazi hartzen hasi nintzen, eta daramat 5 urte udararo grabatzen, eta ezin izan dut. Baina, bukatuet. Así que... Zan litek aitzaki hon bat, ez eitxaso? Zalantzari gabe, karriko dugu. Entzuleok, entzuten aritu garen doinu hauek eta bestelakoak artisten arteko kolaborazioak, herrien arteko elkartasuna, osagai guztiak ditu otsailaren 28an, Euskalduna Jauregian egingo den kontzertu berezi horrek, sarrerak salgai dituzue dagoeneko, ez dakit oraintxe buruz nun sartu behar duten sarrerak eskuratzeko, baina itxaso jakingo du? Euskalduna Jauregiko webunean, ez da?
ados, bertan topa ditzakezue, baina, esan dakoa guk zozketa horretan sarrera 2 eskaintzeko aukera daukagu entzuleok, eta beraz parte hartu gure zozketan, baina batez ere zoazte otsailaren 28ko kontzertu hortara. Itxaso Andueza aipatu dugu lehen, Oporrak Bakean proiektua, programa aurkeztu dela, izango dugu ziurrenik aukera zehazki horren inguruan aritzeko ere hurrengo asteetan, baina lehen mezu hori, eta iaia urtero helarazten dugun mezu hori, helarazi nahiko niek entzulei. Lehenik eta behin izan dadila azkena, hori beti izaten dugulako presente, baina momentuz hau ere izango delako, familiak ere animatu behar ditugu Oporrak Bakean errealitatea ezagutzera, eta hemen bai zuek eta baizuk lagundi ezadakezue, zuek ere oso gertutik bizi izan duelako, azaldu du lehen ere, benga, zua zergatik oraintxe entzuten ari zaigun familia batek behar luke hausajarar bat hartu uda honetan gurekin Oporrak Bakean igarotzeko. Nik oso oroitzapen ona daukat eta usteet oso garrantzitsua dela aurrei erakustea beste errealitate batzuk badaudela Euskal Herritik kanpo. Eta errealitate horiei laguntzeko aukera badin badago, preste egotea oso garrantzitsua dela. Eta oso zoriontsu direla hemen aukera bat ematea ja kristona dela. Eta hoixe, zoriontsu egiteko aukera badin badaukagu, gure aletxoa jartzen badugu, super. Bai. Nik uste Euskaldunok bagerala mundura begiratzen dugun pertsonak, ez? Baina ez dago, hori ez, ume bat ekartzea baino gauza hoberik kontziente izateko, ze gertatzen den beste toki batean. Nik kanpainatutatik itzultzen naizenean, lehenengo egunak oso gogorrak egiten zaizkit, ez? Egun soil normal batean, ez? Jeiki eta dutxara noa dutxa daukadalako, eta ura, ez? Kotxea hartzen dut, kotxea daukadalako, eta lanera joaten ez, lana daukatelako. Hori dana, gure bizitza da, privilegio bat, goiti beraienarekin alderatuz, ez? Orduan, horretaz kontzientzia jabetzeko, ez? Ez dago modu hoberik nire ustez, gure seme alabentzako, guretzako, eta gero lehen aipatu duen guztia, ez? Uste dut, sahararren izaera eta gurea oso osagarriak direla, baina oso nortasun ezberdina daukagu. Beraien erritmoa eta gurea oso ezberdinak dira. Beraien, tradizioa eta gurea oso ezberdinak dira. Oso. Dena, beraiek musika eta poesia asko erabili dute, desertuko jendea delako, ez? Eta dena ahoz transmititu da. Eta, horretarako guztirako, nik uste esperientzia ezin hobea dela harrera familia izatea. Hor informazio guztia duzu entzuleok oporrakbakean.eus webgunean, uste dut entzulen artean azalpen gehiegi eman beharrik ez dagoela, proiektu honek urte asko daramatza dagoeneko eta denok hurbilago edo urrunago izango zenuten esperientzia honen berri, baina esango nuke, edo gehituko nuke, zuentzat esperientzia ikaragarri izan daitekela, herri honekiko hurbiltasuna eta herri hau ezagutzeko aukera emango dizuelako, baina batez ere zuen seme alabentzat ere nolabait burua zabaldu, beste esperientzia batzuk bizi, beste kultura batzutako aurrekin elkar bizi, eta hor ere bide ikaragarri ederra sortzen dela. Nolabait eragiten duela, ez bakarrik zuen etxean baizik eta baita zuen inguruan, hortxe dugu zuak berak aipatu digun esperientzia hori, eta Aitzona monei, sabei, lenguzuei, lagunei, gertukoei, tira, energia ikaragarria izango duzuela inguruan eta ikaragarrizko uda ederra bizitzeko aukera ematen duela Oporrak Bakean proiektuak. Beraz, sartu oporrakbakean.eusen eta Elisabete Izagirrek urtero egiten dugun entrevistan kontatzen digun bezalaxe, behintzat zalantzarik baduzue, galdetu. Eta gero, erabaki. Entzuleok, eguerdiko 11 gertu ditugu eta azken ordukoari leku egin barko diogu estudio zentraetatik, baina Itxaso Andueza eta zuen parantzari eskerrak eman dizkigu gaur gurekin izateagatik, eta tira, lehenago ez bada, otsailaren 28an elkar ikusiko dugu, Euskalduna. Zuei, eskerrik asko. Eskerrik asko, bai. Izar polisariar bat, hemen Einaute Elorrieta eta Olaia Intziarte kantuan, doinu honekin egingo ditu hurrengo 3 minutuak entzuleok azken ordukoaren bila, estudio zentraletara salto egin arte. Izar polisariar bat
Izar polizariar batek hitz egin zidan, izar polizariar batek erantzun zidan, azken izango garela. Izar polizariar batek esnatu nindun, izar polizariar batek hitz egin zidan, izar polizariar batek erantzun zidan, aske izango garela. Izar polizariar batek esnatu nindun, izar polizariar batek hitz egin zidan, izar polizariar batek erantzun zidan, aske izango garela. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Erantzuleok bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila, Itxaso Leon lankide antxe dugu eta Itxaso egunon? Kaixo egunon bai. Getxo lotuko dituen proiektua aurrera hartzeko Bizkaiko Aldundiak hainbat irregulartasun egin dituelakoan auzokide talde batek epaitegietara eraman du proiektua. Artaza Parkeko herritarrak elkartea osatu dute eta epaitegietan iragarri dute salak eta jarriko dutela. Orain diputazioak espediente osoa abokatuari emateko zain daude demanda judiziala aurkezteko. Subfluviala ez plataformako batean azaldu duenez, zehazki diputazioari eskatzen diote epaitegiek behin betiko erabakia hartu arte, ez ditzala lanen adjudikazioak martxan jarri, bestela epaiaren ostean enpresa hoiei diru kopuru oso handiak eman beharko lizkiekelako epaitegiak lanak geldiaraziko balitu. Auzokide talde honen aburuz Zurrazpiko tunela oso proiektu kaltegarria izango da, bereziki sustatzen duen garraio ereduagatik, izan ere milaka kotxe gehiago ipiniko ditu errepideetan, kotxeen aldeko dei efektua egingo baitu, honek dakarren kutsadura eta berotegi efektuko gasen handitzearekin azaldu dutenez. 500 milioi euro baino gehiagoko gastu publikoa suposatzeaz gain, albo kalte oso larriak eragingo lituzkela salatu dute auzokideek. Ekainean 4 ikastetxek, Artaza Romo Institutuak, Betiko ikastolak eta Romo eta Artaza eskolek komunikatu bat atera zuten tunelaren proiektua bertan bera gelditzea eskatuz. Ikastetxez gain, Artaza Parkea eta Galindo Erreka ere kaltetuko direla azaldu dute. Artaza Parkean 10 zuhaitz ebakiko dituzte eta parkearen laurden bat itxita egongo da obrek iraun bitartean. Bere gainean egingo duten zubi bideak Galindo Errekaren ekosisteman eragin negatiboak izango ditu, babestuta dagoen arrain hiruarantza arriskuan jarriz ohartarazi dutenez. Eta bestalde, urrunago begira, aipatuko dugu ere, Adamuzen Kordoban istripoa izan duen trena duela 4 egun ikuskatu zutela baieztatu duela hiriok ohar bidez. Aipatu harrean azpimarratu du etengabe dabilela erakunde guztiekin harremanetan eta elkartasuna, erantzun azkarra eta eskainitako giza baliabideak eta baliabide teknikoak eskertu ditu. Istripoa ikertzea arduratzen den batzordearen esanetara dagoela adierazi du eta laguntza osoa emango duela eskatzen dioten informazio guztia eskainiz. Oskar Puente, Espainiar Estatuko Garraio Ministroak esan du oraindik ez
dagoela jakiterik zerk eragin duen trena erraietatik ateratzea. No puedo decirles cuáles son las causas de ese descarrilamiento que ha producido el posterior choque, porque en este momento no las conocemos. El accidente es tremendamente extraño, es en una recta. Realmente, bueno, pues todos los expertos en materia ferroviaria que han estado hoy aquí, que están en este centro y los que hemos podido consultar, pues están tremendamente extrañados del accidente, porque como les digo, es raro, es muy difícil en este momento de explicar. Oraingoz eta azken datuen arabera, 39 dira behintzat ezbeharraren ondorioz hil direnak, 150 baino gehiago dira berriz zaurituak eta hoietako 25 larri. Jarraituko dugu ez zifra hauen berri ematen ala behar izatekotan, eta beste asko ere jorratuko ditugu 12 aurrera eta ordu bateko albistegietan. Eskerrik asko Itxaso Leon, aurrera egingo du guk, eta eguerdiko 12 berriz ere estudio zentraletatik. Helduko diogu azken ordukoari entzuleok. You used to call me on my You used to Yeah You used to call me on my cell phone Late night when you need my love Call me on my cell phone Late night when you need my love And I know when that hotline bling That can only mean one thing Sare sozialak erabiltzen badituzue, azkeneko egunetan ohartuko zineten badagoela erronka berri bat edo joera berri bat, eta hau da 2016ko argazkiak elkarbanatzea. Kontua da, norbaiti, otu zitzaiola, 2026an sartzarekin batera, 2016ko nostalgia berreskuratu behar genuela. Bazuela, urte honek, 2016ko urtearen usaia. Bereziki, 2016ko udararen usaina. Eta orduan, erabiltzaileak hasi dira, argazkiak elkarbanatu eta elkarbanatu, eta bueno, gauza batzuk errepikatu egiten dira, ze urte hartan, oso ohikoak ziren Snapchateko filtroak, txakurtxoaren filtroak, oso ohikoak ziren oso lepoko estuak, choker bezala ezagutzen ditugunak, lorez osatutako koroak, estilo boho txik, bueno, filtroak, Instagrameko argazkietan, musika jaialdiak, bueno, iragan ez hain urrunera begiratze hori bada nostalgiaren gorazarearen beste adibide bat. Eta askotan aipatu izan dugu, nostalgiaren industrian sartuta gaudela, ez? Orain pelikula eta telesail asko egiten dira, ez dakit, duela 20 urte estreinatu zen The Devil Wears Prada. Eta orain estreinatuko da, pelikula horren bertsio berri bat. Edo bueltan ekarri du HBO Harry Potter saga. Eta orduan telesail bat egingo du Harry Potterren liburutan oinarrituta. Egingo da beste Lindsay Lohan eta Jamie Lee Curtisen pelikularen bertsio, hirugarren bertsioa. Nostalgiaren industria dago puri-purian, noski, esan dezakegu. Baina nik gai hau ekarri nahi nuen, ze ikusten ari naizena da, zoriontasunaren gorazarre bat, eta 2016a gure bizitzako urte onena izan balitz bezala, bueno, diskurtso hori, idealizatzea hori da june hitza, eta ikusten ari naiz, jendeak esaten duela, 2016an bizi nahi dut, edo bizi nahiko nuke, 2016an hueltatu nahiko nuke, 2016ra, eta nik baditut hemen gauza batzuk urte horren inguruan aipatu nahi ditudanak, pixka bat testu inguruan jartzeko, eta pixka bat perspektiba ekarri, eta nostalgia horrek itxutu ez gaitzan. Baina, aipatu aurretik zuei galdetu nahi dizuet, ea zuek gogoan duzuen, zuen 2016a, nolakoa zen, June? Justo niri 2016ak harrapatu nindun, 16 urte bete berri, adolescentzia plenoan eta DBH-ko azkeneko urte horretan. Eta, klaro, indetena orain izan da, sartu naiz Pinteresten eta bilatu dut 2016. Eta, atea zaizkit, hainbeste gauza momentuan ikusten ditunan, Joana,
pixkat bergogoratzen ez eta argazkiak arpegia ikusi gabe edo ez dakit, hainbesteetan ikusi deten atzetikan bi pertsona eta eskuekin love idatzi eta hori esandako filtroak eta ez daize eta egia da bai, klaro, eske guretzat zen epoka justo txorrada guzti hauek egitekoak egia da esango dut suertez nik eta nire lagunek ez genituela hainbeste egiten batez ere nik sare sozialak momentu horretan oso gutxi nituelako justu Instagramen hasi berri edo esango nuke nengoela, orduan behintzat ez dauzkaten beste argazki lotxa ajenoa edo auzo lotxa hori pasatzeko orain, baino bai pitilloak, mustatxoak, Bai ez, musikak ere laguntzen du horretan entzun dugu Drakeen Hotline Bling, abesti hori izan zen oso entzuna 2016 hortan, badakit gaztelaniaz ere Shakira eta norekin zen la bizikleta bestia zeukan Carlos Vivesekin. Carlos Vivesekin, gainera ikusi dut egun hauetan jendeak elkarbanatu duela bideoklipa. Hori da! Hauxe Shakiraren abesti famatua. Zuk gogoan duzu zure 2016 Iñigo? Bai, gogoan dut nire 2016 kantua bere, bai. Gogoan dut Zahara abeslariak egin zuen bersio oso txil batea bestionena, oso polita. Eta egia da, nik nostalgiarik eta honetan, nolabait, identifikatuta sentitu nahi zela 2016 oso urte hona izan zelako. Zuretzat? Niretzat. Bai, juntatzen zaizkitor mugarritxo batzuk, batetik pentsa Rioko Olimpiar Jokotan 2016an lehenengoz kazetaria akreditatu bezala egon nintzen, eta oso esperientzia potentea izan zen. Karrera bukatu nuen Goiuri, zurekin batera. Errealitatea entzuleok da, nik karrera bukatzeko asinatura batzu falta nituela orainik, azken kurtsu hori falta nuela, lanean hasi nintzela, telebistan, irratian, egunkarietan, eta pixkat dena batera egiteko aukera izango nuela uste nuen, baina gero, karrera pixkat baztertzen joan nintzen, eta Boloniak harrapatu aurretik, erabaki nuen, venga, 2016an, 16an markatu, 2 urte hauetan amaituko dut. Eta izan nintzen Euskal Herriko azken lizentziatua ikusentzunezko komunikazioan, zeiatzen inor geratzen plan zaharrean, denak Bolonian zeuden, nirekin batzuk hasi ziren azterketa, iaia bulegoetan egiten ziren azterketa egiten, edo sogela txikietan, baina jendea bidetik geratzen joan zen, eta egia esan azken txanpa hortara iritsi ginenean, ni bakarri joten nintzen azterketetara, eta gogoratzen dut, nire azken azterketa zinearen historia izan zela, eta bai, ondo prestatuta eraman nuela azterketa hura, oso gustora bizizan nuelako ja garai hartan ikasgaiura. Musikan ere kontzertu mordoa eman nituen, esango nuke 50 kontzertutik gora, oker ezpa naiz. Momentu hartan Charlie and the Colors taldearekin ari ginen, Iker Laurobaren bakarkako proiektuan ere jotzen ari nintzen, Lauroba taldearen 4 diskoaren biran ari nintzen, Izarorekin diskoaren kontzertu bat jo behar izan du nuen Iker Laurobaren ordez Bilboko bira antzokian, eta pentsatzen dut orduan dagoeneko postal kolekzionistak ere pixkanaka jaiotzen ariko zela, ze urte hartan irabazi nuen duela minutu batzuk aipatu dugun Saharari kantari lehiaketa ura. Zalantzan dut Saharara kantatzera 2016an edo 2017an joan ginen, esan nuke 2016ko urrian Fisahara zinema jaialdiaren baitan izan zela ura. Gauza asko gertatu ziren 2016an eta gauza oso politak, eta horregatik ez dakit argazki ditudan, naiz jarri Instagramen 2016 errepasatzen, baina badakit 2016 urte oso potentea izan zela, gauza politasko pasa zirela, eta oroitzapen hori badaukat. Ni ez nator, zuen oroitzapen horiek zapuztera. Baina pixka da. Ez. Ze, gainera, ez dut sinesten urte ona edo urte txarra kontzeptuetan, ze gertakizuke, ez dakit, zure bizitzako saririk handiena lortu duzun urtean, zure amaren eriotza gertatzea. Bai. Eta orduan izan daiteke, zure bizitzako urterik onena eta zure bizitzako urterik txarrena adibidez. Beraz, ez dut kategoria horietan sinesten, baina bai, lehen aipatu dizudan bezala, itzuli nahi dut 2016ra edo 2016a balitz hobeto geundeke bezalako esaldiak, beldurra ematen didate,
eta uste dut testu inguruan jarri behar dela, ez ahazteko 2016an gauza ezain politak ere gertatu zirela, eta batzuk botako izkizu eta dos. 2016an irabazi zituen Donald Trumpek Amerikako estatu batuetarako etxe zurirako hauteskundeak. Hori atzo atera zitzadan esaten, ni 2016tik faltan botatzen dudana da, kasi egontzela Obama, eta hori da botatzen dudan gauza bakarra faltan, bai. Ze gehiago esan behar nuen. 2000 eta hori da, Donald Trumpek irabazi zituela hauteskundeak lehenengo aldiz, gerora berriro orain bere bigarren legealdian dago, baina 2016 izan zen mugarri, gizon hau, pertsonaia telebisibotik politikari da salto egin zuen urtea, ez? Izan zen, eta pixka bat, gerora ikusi dugu, ze eragina izan duen Donald Trumpek politika internazionalean, eta nazioartean, beraz, uste dut, hori garrantzitsua dela aipatzea, izan zen, atentatu ugariren urtea, Europan behintzat, Belgikan, hainbat atentatu gertatu ziren, Nizakoa ere urte hartan izan zen, Istanbuleko hau 40 hildakotik gora eragin zituena. Bueno, egon ziren, atentatu asko Europan, eta hori ere, uste dut, ona ekartzeko moduko albistea zela. Zikaren urtea izan zen, Zika gaixotasunak hainbat herrialde eragin zituen, eta bueno, etzen COVID-aren mailako larrialdi ez egit nola deitu, osasun krisia izan, baina eragina izan zuen noski, eta hori ere, aipatzeko modukoa, baina badago gauza bat berezikinik aipatu nahi dudana, eta uste dut Euskal Herria markatu zuena 2016an. Eta da 2016eko udan, San Ferminetan, la manada, kontzeptua ezagutu genuela, hainbat gizonek, emakume bat bortxatu zutelako Iruñeko festetan. 2016a zen, beraz, niri 2026ak 2016ko udaren usaia duela esaten dutenean, pentsatzen dut, ez mesedez, ze usai hori da odolaren usaia, da gorrotoaren usaia, da aserraren usaia, da matxismoaren usaia, eta orduan, ez zait bat ere gustatzen, baino orduan ikusi genuen nola mugimendu feministak eta nola hainbat milaka eta milaka emakumek kaleak hartu zituzen, ez emakumeek soilik noski, alban baita gizon asko ere, atera zirela kalera salatzera, hau etzela onargarria eta nahikoa zela. Uste dut mugarria izan zela Euskal Herriko mugimendu feministarentzat. Orduan hartu zuela aurretik zuena baino oihartzun handiagoa, bai mugimendu feministak berak eta baita aldarrikapenek eta baita eraso matxista eta sexisten aurkako gure jarrerak ez da, eta uste dut nabarmendu nahi nuen, ekarri nahi nuen, ze izan da sekulako gertakari latz eta uste dut luzaroan oroituko duguna, eta izan zen, duela 10 urte, eta izan zen 2016an, eta beraz izan zen hainbeste gora ipatzen ari zareten urtean. Eta, uste dut garrantzitsua dela hori testu inguruan jartza, gainera izan zen urte oso gogor bat, urte guztiak dira gogorrak indarkeria matxistari dagokionez, baina urte hartan desagertu zen Diana Kerr. Eta handik, denbora ezagitz hilabeteak pasa ziren, ez dut oso ondo gogoan, baina agertu zen bere gorpua, beste hilketa matxista bat izan zen baita ere, Davidetan oihartzun handia izan zuena, beraz, 2016a izan daiteke urte ona jende askorentzat, baina izan zen urte txarra beste askorentzat, eta uste dut garrantzitsua dela, gauzak kokatzea bere lekuan, eta ezin dela nostalgiatik bizi. Una mañana perdida en la Siberia de tu espalda. Hala ere, norbaite pentsatuko du ere, edozein urte hartzen badu gauza txar asko gertatzen direla urtero ere, eta 2016ko gauza honen artean disko hau, hemen hasi zen Izaroren bidea. Epa! Nostalgia sortzen du, Zangala trabantzun berri dugu, Euskala de Grises entzute honek,
Bai, nik entzun deten momentuan lehenengo hasiera hori, izan da, nik da lehenengo disko bero zinuela Durangon, eta daukadala sinatuta ziurrenik, eta bai. Que vi lo que vi, bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Y sin razón aparente te ya molestarse no es molesto. Ese ceño fruncido con pliegues de papel. Escogerte ya ves de mi casa y bailar tus palabras hasta el amanecer. Porque vi lo que vi bajo el caparazón. Porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Porque vi lo que vi bajo el caparazón. Porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Porque vi lo que vi bajo el caparazón. Porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Bajo el caparazón, porque vi lo que vi, te quiero aquí. A ti con tu escala de grises, entre el color de mis matices, más me gusta tu escala de grises que cualquier otro jardín. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo goizeko 11:20 eta aurrera egin behar dugu gure hurrengo gonbidatua segituan aurkeztuko dizuegu eta tira murgilduko gara eduki sortzaileen munduan segituan. Otea zinen ama. Iepa, hau etzan entzun nahi genuena, baina laizter entzungo dugu ez pentsaz eduki sortzaile gehiagoren testigantzak ere bildu nahi izan ditu. Eguneko ordu asko sare sozialetan alde batetik bestera igorotzera ohituta gaude. Instagramez aspertzerakoan, TikTokera pasatzen gara eta sare sozialera denbora igarotzen dugu. Kontsumitzen duguna kontuan hartuta, gure algoritmoa entrenatzen goaz.
Eta bakoitzarena oso ezberdina izaten da. Batzuek futbola izaten dute nagusi, beste batzuek animaliak, dantzak besteek, eta kontsumitu eta entrenatze horretan hizkuntza lehentasunak ere ikasten ditu algoritmoak. Duela urte gutxi euskaraz kontsumitzea zaila bazen ere, azken urteetan geroz eta gazte gehiagoari dira sareetako edukia euskaraz sortzen, eta beraz, jende gehiago kontsumitu dezake euskaraz. Bigarren kafean baditugu hainbat lagun, batez ere Twitchen sortzen dutenak edo hortik hasi zirenak, baina nik aipatu dituten hauek batik bat TikToken eta Instagramen dabiltza. Euskaldunak TikToken hashtagaren pean lanean dabiltzanak. Euskal Herriko toki ezberdinetakoak dira ordea sortzaile hauek eta elkartzeko gogoa zutela jakin dugu haien bideoak ikusten ditugunok. Gogoak egi bihurtu dira eta pasaden larun bat honetan elkartu dira 30 bat, bazkaldu, elkarrezagutu eta pixkanaka saretzeko. Honen guztiaren atzean Ane Urresti izan da horietako bat eta mundu honetan pixka bat sartzeko gurean da gaur egun honetan ongi etorrian, Kaixo, zelan? Zuzen moduz ondo. Amarronen zu ondo eta gu? Ni oso ondo. Zure ondo? Zera beneotiaz. Eta nahi joan dio esango izu errezaka emozionalakin. Ahotza ere esan ez dakatela bate ondo. Nik uste izan dela ella bizitzako tentzio dana eta gero, derrepente oain bajoiak eman ditz, eta ez dakitz gaur indarrik dakaten danborradan ertetzeko. Ziur naiz, indarrak aterako direla non baitetik, Bai, behar dienean. Bai, eta biharketela ez dutokiko besteik. Eta entzuleak igual ez du azalpeno behar, baina pentsatzen dut danborrada aipatzen duenan, ez dela Donostiako danborradan aterako. Ni bai. Donostiakoan? Bai. Nila erdi donostiarra nahi. Ados. Berez mutrikoarra nahi, baina Donostien bizina joain, etxete mentxelana, eta orduan, esanget erdi donostiarra nahiela ja, bai, barneratzen nabil, eta danborrada ni beti Donostin, bai. Gauzat esango dizuet, Donostiak badauka gaitasun bat, Donostiarra ez dena, oso Donostiar segituan egiteko, ez? Ez da egite, Izaro pare bat urtetan disko bat eskaini zion lehen aipatu dugu Donostiari, hemen entzuten ari gara, ez? Ja dagoeneko erabat mimetizatuta daudela, aizue, ez da... Festetarako segituan erroldatzen gara gu, ez egite, festen erdigunean. Baina aizue, ez izkio gupi galdera ofizialak egin? Horixe esango nuen. Egia da, oraintxe bertan, gure laborategian sartu dela Iraia Kanbra, eta agian, aprobetxatuko dugu, ez? Eta gonbidatuko dugu gurekin esertzera, bera ere ibili zelako eduki sortzaileekin. Mikrori hurbil dezala lasai asko. Festan, eta agian... Egunon, Iraia. Egunon. Entzulea pentsatuko du, hau etzen Iraiaren tartea naiz irratiaren uinetan. Tarte guztiak dira onak Iraia Kanbrarentzat. Bai, ez da, gainera naiz irratiaren uinetan, igual. Horregatik, ez du. Nik bi galderak egingo ditugu eta beraiek erabaki dezatela zeinek erantzuten duen zein. Bai, perfecto. Bigarren kafeko galdera ofizialak. Agian bi galderak proposatu eta bitartean Iraiari emango diogu tartea berokiak entzeko ez diogula, ez da hortarako tartea utzi. Kaferik nahi duzue? Ez, nik ondo nago. Neri oso ondo sartuko esaten oantxe kafe. Bale, eska ontxe jarriko izu nik kafe aldase. Perfecto. Bale, bi galderak onakoak dira, eta esan bezala, gero zuek erabaki zeinek erantzungo duen zein. Lehenengo galdera da, etorriko balitz zinema zuzendari bat. Eta esango balitz, zuen bizitzari buruzko pelikula bat egin nahi dut, baina ezin dut kontatu, jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezaket soilik bizitzako etapa zehatz bat. Ze etapa, aukeratuko zenuten, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da, galderetako bat. Eta ez da erreza, baina beste galdera egingo duena, ez da erreza, ez da ere. Da, ea nola irudikatzen duzuen, edo nola gustatuko litzei zuken behintzat izatea zuen funerala. Boa, pilloa guzta esat bi galderak. Pilloa. Bueno, a ber, biak erantzun nahi da dituzu, onartzen dugu, Nik uste, bigarrena pilloa guzta esat. Bigarrena pegatzen dizu pila bat jakitea nola nahi duzun. Badakitz. Baina... Bigarrena zer uzten dizut. Bai, lengua zeuretzat. Vale, pentsatzeko hastia daukat. Bai, ja, hanek pentsatuta dauka. Ni badakitz. Venga, bota hietarena. Ez que nik askotan pentsau izan dut, funeralan inguruan. Nire ingurukoai askotan galdetu izuet, ia zelan egon izati euren funerala, ia egon euki funeral bat, eta obviamente neria ere pentsauta dakat. Nik nahiko noan, azteko, hasieratik lagunei izan dizuet funerala dokumentauta gehu behar dela.
Orduan, jendia joan behar dela bideoblog estiloa edo dokumental estiloa grabatzen hori funerala. Get ready with me funerala. Bai. Baina ez da izango funeral bat tristia, ez da izango funeral bat. Izango da funeral bat, benetan, nerekin euki deuen oroitz... Ez que mateu super egocentriki. Baina, hieta zurea da. Zuzara protagonista. Hola dia, ez, oza, funeralak azkenean etxeitxugu oroitzapenak, pertsona oroitzapenak ekarri berta, nehar etxeu bertan, eta nahiko tristetzat dozartuta, baina nire guztako esaten, nerekin daken oroitzapena gogoraraztia, baina modu, oza, polis baten, modu alai baten, ze ustez alkarrekin bizitzako dana hola izan dela, edo geixena behintzat. Orduan, azteko dokumentauta gauko zan. Gero danak koloretan jantzi beharko zian, danak, jende dana. Eta izango zan aire librian, piloa guztauko esaten, gero festan bukauko zoana, argi eta garbi. Baina nik ere, espada... eske berez tristia da honen inguruan hitzetxia. Bueno. Baina espanitzan hilko behintzat modu derrepentian, nik neuk ardura hori hartuko noan, eskerrik asko. Azukrea duznia berrezu. Azukrea. Ni neuk, argita garbi, graboko noan bideo bat, despeditzen eta hori jarriko zan ere, funeralian. Ondo pentsatutako funeral bat. Bai. Esan duzu tristea dela horren inguruan hitz egitea, baina agian tristeagoa da bat ere zurekin ez datorren funeral bat izatea, ez? Azkenean agian zuk gorrotatzen duzu agian. Eliza, baina hiltzara, eta nola ez familian ez den inoiz hitz egin, hiletaren inguruan, inertziaz elizkizun bat egingo dugu. Eta hori zautor bat ere hilden pertsonaren izaerarekin. Hori tristeagoa da. Egisa da. Orduan, badakizuen ontzat, Nikola nahet izatia, orduan, mintzat, zuek ere bazeate testigo horren. Grabatuta geditzen da. Inbitauta etorriko zinaten, nire familisei honek ere inbitauta. Eta hori izango zan. Zeona. Ostras, bai. Nik esango nuke, pentsatzen ibili naiz, ezagita urtzaroan, erabezaroan, etzaitola zer interesantea gertatu dokumentareo film bat egiteko. Ordan esango nuke, gaur egun bizi dudana dokumentatuko nukela. Hau da, behin unibertsitateko karrera bukatuta gertatzen ari zaidan guztia. Ze, iruditzen zait, gauza oso bereziak gertatzen ari zaizkida dela, zortea handia izaten ari naizela, bai lan munduan, bai jende berria ezagutzerako orduan larun bateko, eta gero iruditzen zait orokorrean bai, badela bizitzako etapa bat pia bat disfrutatzen ari naizena, gauza oso polita gertatzen ari zaizkidana, eta esango nuke oraingo etapa hau grabatuko nukela. Ze polita. Ilusio egiten dit, gonbidatuek esaten dutenean oraingo etapa, ze horrek esan nahi du, gustora zaudetela bizitzen ari zaretenarekin, eta izu batzutan bizitza gogorra da, eta batzutan pentsatzen duguna da, bukatu dadila etapa hau, eta pelikula batean ikusi nahi balin baduzu, izango da ez duzulako hori sentitzen, beraz, posten nahi zaizu. Bai, gainera, ez du nahi zerbait tristea gertzerik, ez dokumental bat egiten bada, edo film bat, zerbait, mintzat, pozgarria eta polita izan da. Bai, noski. Jose Politxa iraia. Positivismoa tope. Dokumental hortan agertzia. Ego bai. Zure mustuta segarri, ez dago zu bezalakorik. Biok elkartzen garenin, nire burua ez dabil. Bi galdera hauek, protokolario hauek erantzun, eta gero sartuko garela pixkat gehiago TikTok eta Instagram eta sare sozialen mundu honetan, eta pixkat, lehenengo eta ben galdetu nahi nizuena da, zuek zer kontsumitzen zenuten zuen bideoak egiten hasi baino lehen? Bale, ni oendala denboria zinitzan beti bizitza oso honai edukisa konsumitzen, baina esan behar dakat euskerazko oso eduki gitxi kontsumitzu izan detela bizitzan ziar, kontsumitzu izan dut podcastak asko, baina bastante izan dira espainolak. Orduan, Euskal Eduki sortzaileak betidanik egon dianak, Julen Portillo, betidanik, Iruñe beti izan da, eontzanak edadan, eta betidanik ezautu betenetako bat, eta beste hainbat ere ezautzen itxunak, baina asko ezautzen oanak zian Euskal Edukisak. Bai, nik ere esango nuke
Euskal Eduki sortzaileak orain dela gutxi hasi direla. Nik egia esan graziosa da, baina hasi aurretik kontsumitzen aneurresti. Aia, iraia bestia zuzan. Hau da, azkenean, ni hasi nintzen ere bideoak egiten podcastaren inguruan, orduan, egia da, nik adiez dauka perfil bat nirea hor sortzen ditudan edukiak, eta editatzeko moduak eta bilatzen hasi nintzenean, piat fijatzen hasi nintzen Euskal Eduki sortzaileetan, eta egia da, nik ere aneren moduan gehienak kontsumitzen nuena izaten zela eduki sortzaile espainolak. Azkenean, esango nuke Euskal Herrian ez zeudela horren beste, orain hasi direla pila bat ateratzen, eta bai horixe. Bai, sarreran aipatu dugu ez, gehiago sortzen zela agian Twitch bidez edo YouTuberako plataformetarako eta Instagram eta TikToken ez geneukala kontsumitzeko aukera hori, eta zerke mantzuen orduan zuengan zein izan zen klik hori esateko, hasiko naiz, Iraiak pixkat aipatu ez, podcastetik tiraka izan zela, aniz zure kasuan nola izan zen? Ez niri beti guztu izan zate edukisa sortzia. Osa, ni bizitza osua esan get egonaiela edukisa sortzen, baina nire inguruko entzat. Orduan nik grabatzen noanean blog bat edo bideoak, dana pribatuan altzatzen noan. Baina izan zen egon baten hartu noala eta inauterixetako mozorro bat inoala eta grabonoa zela etxe noan prozesua, eta gero altzaboi noan maitza ere, izan zen eroskiko makarroi mozorrua. Eta izan zen, benetan, exitua, jendiai piloa guztau zakon mozorrua, eta bide hori izan zen geixen zabaldu zanetakoan eria, eta ia hortikan, esan igual, benetan jendiai altzako guztau etxendetena mozorro bidez edo beste eoze moduta, eta zinitzen gitxinaka bideoak sortzen eta hortikan izan zen. Nino izan nahi, bakarrik TikTokian hasi nahi geixen bat, gero Instagramen nik beti lotzen dut Instagrama ja pribatutasun batetik, ze beti guztau izan zat hori, nire parte pribatu hori ere ukitzia eta lagunak bakarrik jarraitzia bertan, eta TikToka ematia garrantzisa. Eta enai pasau ere inoiz YouTube edola, pentsaba izan dut asko blogak edo etxia, baina momentuz bentsaten nahi hortan jarri, ze bizitziak ez ditzen baten, geixen bat, horri txik. Bideo hauek egiteko prozesuan naturalki euskaraz egitea atera zaizuen, nik uste hori nabarmena dela batez ere zuen bideoak ikusteko momentuan, eta algoritmoak nola tratatzen du euskara bera, zuen bideoak nola ikusten dituzuen mugitzen direla? Oso zaila. Ez nik uste algoritmoa euskerazko edukixakin ez datorrela bat. Edo oso zaila dela, oso zaila. Zango noan, jakinen bizula benetan ze gai zehatz landu, eta landutakoan suerte eukitzia. Suerte eukitzea, baina baita ere kontsumitzaileek autua egitea. Zezuk algoritmoa egiten duzu ezi. Eta algoritmoak erakusten dizkizu, zuk interesa erakusten badiozu gai honi, hori erakutsiko dizu. Beraz, algoritmoak noski ez du sarituko euskera, ze bideo gehienak gaztelaniaz edo ingelesez edo agertzen dira sareetan, baina guk ere badugu ardura hori ikusten duzunean norbaitek agian igo duela zerbait euskaraz, feedback bat balin badago, engagementa balin badago, gero erakutsiko dizu eta algoritmoak ere ikasiko du horrela. Ara, euskarazko edukiak behintzat lurralde ontako jendeari interesatzen zaizkio erakutsiko dizkiot gehiago. Algoritmoa ez da zerbait itxia moldatu daiteke. Nik esango nuke, adibidez, Euskal Edukietan gertatzen dela, jarraitzaile asko badituzu, orduan irakutsiko dituela. Baina egia da, askotan gertatzen dela, jarraitzaile kopuru gutxi gorara 10.000-tik gora izan behar dituzula, euskara sortzen baduzu, zure bideoek, bide pixka bat izateko, ez? Bestela oso zaila dela, eta normalean geratzen direla 1000-2000 ikustalditan. Iruditzen zait, egia da, algoritmoak ez duela horren beste laguntzen, eta hori pila bat ikusten ari naiz, orain naiz erratiko sare sozialak eramaten, Euskal Edukia oso gutxi kontsumitzen dela. Dela oso zaila jendea geratzea eta ikustea, eta orokorrean TikTokek ez duela laguntzen euskarazko edukira.
Ez. Goiurik aipatu den bezala, kontsumo aldetik ere, badira hainbat hashtag, ez ikusteko edo jarraitzeko aukera ematen digutenak, eta nik egia esan behar dut, banekienean keda dau gertatuko zela Euskaldunak TikToken hashtaga geroz eta gehiago begiratu dudala, eta horrek ere eragina izan duela, gero nire TikTokean, lehenagotik ikusi gabe nituen TikTokeko bideo edo sortzaile ezberdinak ikusteko. Egia da, keda da honetaz hitz egiten hasi gara eta honen berri izan genuen abenduan bideo baten bidez jarri dezakegun bideoa. Zebaz gez hautzen oain dio euskarazko eduki sortzaileok, zebaz te baino oain dio kedada bat. Eske kriston idea hona irutzezat, orduan pentsatu dut jendea deitzia eta proposamena etxia. A ber. Lehenengo noia probatzera bomboi hau sekulez dut probagu marka honetakoak asike, a ber, zen moduzkoak, baren. Joder, gusto. Bai? Ane? Itxoin segundo bat, ani urrezti dedikasi, nahiko da senyora honek. Bai, ane? Kaixo! Esan? Proposamen bat. Ui, bota. A ver, ze pentsa duzu. Euskal eduki sortzaileen Baskari afaria. Ama? Zer? Fatal zari burutik. Nire ustez bai. Hostia, bastera ya ona. Nire ustez planazo, vale, apuntau. Bai, ni apuntatzen naiz, por supuesto. Noski jungo naizela. Ni bakarri jungo naiz impostoren jolaste bagea, bestera naiz jungo. Ni? Hortxo naiz, bai. Bai. Aklara apuntatzera esela. Ta nortzun goaz? Aibarren edo hermonez baldin bada, nirekin kontatu. Ani, me encanta. Bai, kontau nirekin. Bostria nahi baldin mausuen nik eramaten dut. Ostia, negatik perfecto. Egia da, hemen entzuten ditugu ez, ahots ezberdinak, sortzaile ezberdinak, eta abenduan jakin genuen, mugitzen ibilita gero, ez, hau gertatuko zelan, ez den erreza izango denekin harremanetan jartzea. Ez bate, atzo gaina, atzo ez, markatu zapatuan, larumatian egon ginen izketan gaina momentu hortaz. Izan zen, ni hasi nintzen pentsatzen hau ja, hoen dela denboratik denborazkoan nabil pentsatzen, baina izan zen, justo Durangoko azokarutz bidian, kotxian nagoan lagun batekin, eta esan nion, ustete eguna jau dela. Osea, ez dakize Durangoko azokarutz motiba honitzen juten, eta esan noan, jazta, jendei idazten aztean nijoa. Ze, azira baten akan asmoa bideo bat botatzia sarietan, eta ia zein animatzen zen, baina esan noan, eske igual inorrezat animatzen da, enai oso ondo gehatzen. Publikoki, bai. Hori da. Orduan hasi nintzen banaka pribautik idazten. Hasi nintzen idazten nik ezagutzen itxun jendiai. Ziala, 10-15 bat, utxe gora bera. Eta idatzen isuen, botan isuen mezua, eta benetan, gehienek, 5-10 minutu tardau zeuela erantzuna ematen. Osea, zetsuan jarraixan erantzun ziren eta danak zian baiezkoak. Eta ninagoan super harritxuta, junitzen Durangoko azoka, eta euretako batzuk bilaunitxun bertan, beste batzuk ere bizton utzi zienak, eta gurutza honitzana eurakin Durangoko azokan, eta izan zen bastante inkomodua, gero larun batean eman zienak azalpenak izan zela, adibidez, Andoni ibili munduan izena emango dut, Andonik adibidez bizton utzi zian bastante denbora, eta gero gurutza honitzan behakin, eta esan noan, ai ama ez da nahi etorri. Osea, kriston lotzia pasa honan, baina gero esan zian dela, beak jendean nahi latzei olako bizton. Ja, bai, jende hau, ez gire mundu guzti bizton usten diot, ja, osondo, maitia da, igual ez utzi, baina bueno. Hori da, gero esan zian, zala erantzun on bat emateko, eta ez nahiela Durangoko azokan erantzun azkar bat eman. Aizu, joan den astean Julen Unanue hasi zen bigarren kafean kolaboratzen, azkar erantzun zizun edo ez, da gehien bat pixkat urrengoan bronko atatzeko. Bai, eske justa Unanue da nire klaseko izan dakoa. Osa, Julenek eta nik batea ikasi ginen unibertsitatean. Orduan nile ezotzenan Unanue eta nik WhatsAppetik idatzen nion Unanuei gehixenei TikTok bitxartez idatzen isuenian, eta Unanuek jarraixan esan zian. Egixa da Unanuei, ez dut esango azkarrena dela erantzutzen, baina ez dut ardatzen, Klasean ez badago, klasean dagoenean mobile gutxi erabiltzen du. Bai? Bai? Ostra, Ez beste ikasle batzuk bezala. Bueno, bideoan esaten zuen, bera joango zela, soilik impostore jolasean aritzen bazinaten, eta gero nik ikusi dut bideoa, eta super txarra da impostoren jolasten, ze ikusi dut bideoa grabatu zen utena Baskarian, eta gure Julen. Hori da zure iritzia, baina Julen Unanuek bere ere ekarri digu.
Nolakoa izan zen bazkaria, kontatu digu. Kaixo Bigarren Kafea, kaixoan eurrestik, kaixo entzule guztioi. Placer bat, zuekin notea. Audio hauen ez bialtzen baino gero zuen entzungo izuet. Eta, bueno, pixka bazkaria eta zitzeiteko, goza bat izan zen, larun baten gertatu zana, egia esan denetari gertatu zen. Goizen, poteo hasi ginen amabiterritan egia esan bastante lase gaudela denok, baina gero bazkariakin eta sagardoakin, eta, ritmo egotzen juntzan, oso ondo eman ginen denon artean. Eta gero baita Janirek komentatu zuen bere sare sozialetan, asko gustatu zidaitela, esan zula, errespetu bat bezala ikusezala denon artean. Trebea izan behar da, edukia sortzeko saretan, eta euskeraz itea gainea, laguntzeion guztiakin euskarai, ikusten genuen, zehoze politia egin ala iten denak, eta aldortatik ikusten nuen denak gure artean mireste egin ala. Orduan oso politia izan zane guztia, eta ja, jartzen pixkat maz pikantonez. Hane, galdera daukazutzat, ze gertu zen bazkaltzen onginan tokiko komunen, momentu baten? Nahi batzuk kontatu, baina, irutu zeiten pixkat arazoak, no? Azaroak egon ziala. Ordu, venga, marroi horrekin uzaizut eta ondo pasa, bale? Mucho asko, guapos. Julen, unano emuxi bat zuretzat ere, eskerrik asko. Ze pasatzen komun horretan, Behai eman beharko zion lotzia benetan. Bai. Esan beharrakat ni eta Iraia ez gozen momentu hortan komun horretan. Bera zegoen. Bea, Janire, Esanget Paul, alda izan. Bai. Bide bat egin zuten. Aitor Marjada ere alda izan. Urak izan beharko zion lotzagabiak, ze bazkaldu ginen leku hortan egon zian komunian bideoa grabatzen. Gaxoak nahiko aguantatu zuten. Benetan bazkaikoak zozen gurekin ja. Zeru irabazita dukate. Imagina, beste jende hor bazkaltzen, bakoitza... Eduki sortzaileak, fokuak alde guztietatik. Bai. Seguramente bate grabuko zizuen eurai ere. Bai. Zantzan show bat, eta komunian pasauzana izan zan, ez dakize bestoan beha kontau, ze beak bizizoan lehengo pertsonan, baina guri, gugozen kanpoan jarritxa bazkalduta gero, eta derrepente ateazian danak, barre baten, eta batzuk zuztau arpeixekin. Bai, batzuk preokupatuta zuen. Hori da. Eta ematen duenez, zozen bideoa grabatzen komuneko itxurriko horparian, eta ez dakize momentutan, hau itxurriko mueble dana gaina jauzi zakuen. Bideoan ikusten da, uste dut dela, Janire estropoz egiten duela atzera, eusten da iturriko horretatik eta dena despegatzen du atzeko uzitik. Eta intzeuela altzeuen bezala montau, zantzixuen kamareriai, kamareriako txaua hor jasotzen danen artian altzeuena etxen montatzen, desmontau entzan esan apurtu, hori ere hola da. Baina... Gero uste dute esan zutela, okerrez banago, bestela Julenek zuzenduko du, ura ateratzen hasi zela. Bai. Azpitik, orduan, eta hori alde egin zutela. Bai, zenik gero izan komunea jonginan ni bai eta Ian, Ruiz, eta zauan komundana, bustitxa, kamareria pasatzen lan bazata dana. Osa, bastante show, baina lotzia eura eman beharko zizuen. Julen, unanue, esan duzu entzuten ariko zinela, entzuten ari balin bazara, igual badabok izumen azalpenen bat ematea zuri, bestela datorren hastean gurean izango dugu, eta egurtuko dugu, edo akaso audiak zuek bialiko dituzue, berari pixarte soken aurka jartzeko. O zuzenean sartzaitezke, gure estudio zentraletatik. Hori da. Nola, gustatzen zaigun estudio zentralak itza esatea. Bueno, estudio zentralak edo Bilboko estudioak, itxaso leon lankidea Bilboko estudiotetik sartzen da, eta orduan, ematen digu, azten eta sendotzen, eta zuek bereganatzen ari den irrati honen osasunaren eta azkundearen isla ere bada, hizkuntzak badu bere pixua eta nabari da. Julen nuen dio, orain sartu naiz, hemendik diote Julen, igual, edo unanu, edo pana, igual, argitu behar diguzu, ze letxe egiten ari zinen zu komunean, hemen bestei ardurak egotzi beharrean, Baina aratzuten duen bitartean, jarretuko duen entrevistarekin. Bai, ez, nik baneukan, ikusten dugu, ondo pasazutela, agian lanean zudenek gutxixeago, baina 30 bat bildu zinetenan Maiaren bueltan, eta gero ikusi ditugu,
bideo ezberdinak, direla dantzak, direla impostorearen jokoa edo, ikusi dugu ere hiltzailearen jokoan ere aritu zinetela. Baino honek bazeukan, ez, saretzeko arrazoi bat, eta bazeukan elkar ezagutu, eta Julenek esan duen bezala, ez, nire gero egin zuen bere hausnarketa eta jarriko dugu bideoa. Julenek dio, komunean TikTok bat grabatzen egon ginen. Mitiko TikTok dantzatzen? Zingiraza. Oso zingira. Oso zingira. Baina, bazenuten arrazoi konkretua, ez, saretzea, zergatik ikusten zenuten behar hori? Bazen utxune bat sareetan agian? Argita garbi, ez? Osa, nik neu behintzat ikusten itxun pantailan bestaldian pila bat eduki sortzaile, baina beti pentsau izan dut, gustauko esaten eurakin batzia, arpeiz ezautzia eta komentatzia nik uste danok alkarrekin, komunian dakaun arazo, ez jakintxasun edo dudak, ez? Azkenian danok igualian gabiz eta orduan niretzat biharrezkoa zan batu, alkarre zautu, eta babes hori partekatzia, ez? Bai, eta nirik esaten zuena, ez? Batzuetan ze garrantzitsua den sare munduan gabiltzan hoientzat jendea desbirtualizatzea. Azkenean, ohitzen gara elkar laguntzen, elkar babesten, pantaila baten atzetik, eta gero askotan gertatzen da kalean ikusi eta ez dakit gaixo esango diote, ez bai, ezagutzen gara, baina azkenean ez dago harreman hori, eta uste dut super garrantzitsua dela elkar batzea, esan genuena, ez? Aurre iritziri gabe jakinda besteok zer egiten dugun elkar laguntzea eta babesare hori sortzea eozer gauza gertatzen dela jakiteko pertsona hori hor dagoela. Aipatu dugu behin baina gehiagotan Janireren bideoa agian zatitxo bat entzungo dugu eta gero jarraituko dugu gaiarekin. Bueno, eta oin zer izan got berba atzoko baskarizen buruz. Atzo edukin sortzailin topaketi edo baskarizen buruz, bale? Zer gauzak zer izu pesaren bidin. Bueno, tranquil, bilurre motzute, baina ez, gauzan berbaitera. Nik super ondo paso noan, super ondo, eta gauza asko gaitik. Osa, ez bakarrik geure hartin bakatxondeo bat egon salako, edo atzenin desvirtualizatu zuzelako, edo desgitau. Baina, ez que esto nahi editau bidurak, antes pantailatik ataratu zuzela, gente, ez datu zu, ostras, ez hautzi, kristonon, osa, superpolite da hori dana, ez da? Baina sortik partetik. Nahi esan, atzenin juntau gara, eduki sortzailik edo influenzarak edo dano dalako, eta alkar baloretan gara. Zer bakigu honek esfortzua dekola. Gauzera ni hasi orduko, ni beti pentsetan eman, TikTok, eselako errezada, ez da, en plan hortik bizitataten dabe, ez da, beze behiken bizizuk eitxue. Ze gatsa da ulertzia atzen dagoena. Baina atzo juntau ginen da, azte zara berbetak, da alkar baloretan gara. Osa, balora huituzu, da ulertu ituzu atzin dauen lana. Zeigul batzutan kejeta zara bidizuk editau bezu zelako, por lo que sea, da jentik igul ez da ulertzen esatetzu, baina hori divertidu da, edo hori ez da horren besterako, da atzo, ezen duen berba, bau moleste hori ez da gogorra itxezate, da horrek esatuzun, bai, nik ulertzot. Da orduan, sortu zan igul entorno bat alkar baloretan garina. Segu atzenin, honek bidizu dekie denpori, esfortzu, beste edozetan Janirek, beti bezala ez, argi hitz egiten du egia esan bere bideoetan argi kontatzen ditu, sentitzen dituenak, eta ez zuek ere ala sentitu zenuten. Jo, ni super gustora honitzen. Oso gustora izan zan, lehengo momentutik, pertsona, batzutan alda pasau, ez? Sentitxu pertsona bat ezautzen dezula, sarietan kontsumitzen dezulako, baina gero benetan ezautzen ez, eta izan zan egun hori badanok batu eta ikusteko benetan harreman oso politxak aldiala hortikatea, eta benetan zakaune oze duda, nik eske benetan alizanoan nakan dudanak argitzu desago gau bestiekin, jakinda eurak ere iguala bizitzen dauela. Eta gaur ongea hitzetzen justo Iraia eta Bixok Ian Ruizekin eta Ibai Romerokin. Eta asko guztauzat, Ianek esan doan esaldi bat, benetan gordeko etela ze oso politxa irutzezat, eta edo Ibairek igual. Ianek esan zuen. Ianek ez. Esan zuela, lehen ginala alkarren fanak, eta bihurtu gala oan jageala fanak, eta aparte lagunak. Ze benetan konsideratzet pertsona batzuk, benetako harremanak sortu ditugula zapatuko egun horretatik, eta alkar lan iguala etxiaz gain, edo burruka igualian eotiaz gainez,
benetako harremanak sortu ditugula, eta ni neu oso pozik. Bai, eta gero, Janirek aipatzen zuena ere, eta egun oso antzera aipatzen egon ginena, askotan ematen du TikToken edo saretan egiten dugula dela, bideoari eman rekord, stop, eta horrela egotzen duzula, ez? Eta jende askok pentsatzen duela oso lan erreza dela, baina gero atzetik, igual 30 segundo edo minutu bateko bideoan, zuek ere oso ondo bakizue hori, azkenean dagoela estrategia bat, dagoela oso pentsatu eta zernolako bideoak egin, dagoela edizioan sekulako lana, gero gainera bideo horrek behar bada ez izateko engagement da handia, ez izateko ikustaldi asko, atzetik lan asko dago, gainera Janiren kasuan esango nuke egunero egotzen dituela bideo bat, bi horrek atzean sekulako lana dauka, eta naiz eta behar bada Euskal Eduki Sortzaileok jarraitzaile asko ez izan eta jendeak pentsatu egiten dugula humoretik edo gustatzen zaigulako horren atzean lan asko dagoela eta azkenen ez dela broma bat eta uste dut hori ere, Janirek bideoan oso ondo azaldu zuela eta esan beharra dagoela. Esango nuke ere askotan aipatu izan dela, ez? Eduki aldetik ez dagoela eduki ezberdina, esan nahi dut. Euskaraz ikusten ditugun gauza bakarrak dira edo berriak, edo pertsona bat aurrez hitz egiten, eta esango nuke atzo, larun batean ikusitako jende guztia ikusita, nabarituz zela ezberdinak zeudela, ze Aitor Majada batek abestiak egiten ditu, edo abestiak euskaratzen ditu, hanek kamerari gehiago hitz egiten dio Janireren antzera, edo gero dauzkagu, humoretik gehiago tiratzen duten pertsonak, bidaien inguruan, janariaren inguruan, hori ere izan zen agian gai zuen artean edukia, bera? Bai, nik ustete izan zala helburua alginun eta euskerazko eduki sortzaile gehienak batzia. Bai ontzan ere debate bat, ze azkenean bai esan zan zein da eduki sortzaile, zein ez, eta azkenean nire helburu handixena izango zen euskal eduki sortzaile danok batzia, bai podcastetako jendia, bai abeslaixak, bai edozein, baina gixadara ere hori niri handi gehatzezatela. Eta hori igual beste batzun lana da. Eta uste tiraia ere presko zela laguntzeko, baina ni neu no jakingo hori etxer, orduan ni junai nire esparrura, nik gexemat TikTokian txendet gauzak, orduan izan zan TikTokea jutia eta nik TikToken ezagutzen itxunak, baina gisa da oso eduki ezberdinak sortzen ditugunak batu ginela, eta nik gexemat izan zan nire inguruan nik kontsumitzen itxun jende danei idaztia, eta badibez nik ezautzen noan Aitor Majada, orduan Majada idatzi nion, eta animau zan Aitor, eta igual Aitorrek badibez Daniel Sarasua bat zartu zan, bai ezautzen noana, baina igual ezala konturatzen, ezala akordatzen, eta ustet bakoitzak bere arloko jendia sartzen juntzala, eta horreitxio ere batu ginala oso eduki desberdina sortzen deunak, ez? Ba, eta gero, adiaz nik unanuen zuten dagoenez esango dut, gero unanuekin izan nuen elkarrizketa bat oso sakona, eta horra ipatzen genuen ez, adiaz, unanuetan nire edukia da oso ezberdina. Nik egiten dute eduki bat oso serioa, esango dugu, azkenean bai podcastean eta bai naiz irratiko lerroburuak ematen, da eduki bat oso serioa albistegitik begiratuta, eta unanuenera da humoretik, ez? Par mundu edo hortik begiratuta. Baina biak dira baliozkoak, biak kontsumitzen ditu jendeak, eta horrek ez du esan nahi bi edukiak ezin direnik berdin ulertu, edo biok ez dugula gizartean balio berdina eranzten, ez? Eta uste dut bazkarian ere hori ulertu zela, naiz eta edukia oso ezberdina izan, gastronomikoa izan, bidaiak izan, kamararen aurrean hitz egin gauza seregoak izan, denak balio duela zure helburua berdina bada. Eta esan dugu, ez, aipatu dugu baino gehiagotan 30 bat bildu zinetela, gehiago ere kanpoan gelditu dira, dela ezin zutelako bertaratu edo dena delakoa, zenik kontsumitzen ditudan bat, baina gehiago faltan botan dituen topaketa horretan, baina... Gaur bat egidatzi digu... Bai, Gorka Santistebanek reklamatu du bera etzela. Baina hemen jarri dugu, hau pane, nik enbidia daukat, hau pairaia zer eduziaten, gora sortzaileak, ni batzutan flipatzen dut. Behin Durango kazokan trikiti bideo bat, 4.000 ikustaldita, gero, batzuk, nik bakarri dozkat 2.000 jarraitzaile. Agurtuko zaituztet, zenbat landa hon edizioan, bai. Ni nahi dut jun, jatorra, joe. Hemen bif pixka daukagu ez, unanuek dio iraiak esan ziten neukala.
humor de cuñeu. Eta ala esango nuke. Eskerrik asko. Bai da, una nueva da. Barkatu gauza eta esango izuet, Nien nago hemen epailelanak egiteko, baina, ezin dugu jarri mai gainean gizartearentzako oso baliagarria dela Unanueren umorea, eta kuñau umorea daukela, hola, lapiko berean. Nik garbantzuekin, lentejekin. Batzuk ez du besteak entzen. Ez, hoixez, ez. Eta Bertino Osborne gizartearentzako oso onuragarria da orduan. Ez, baina nik Unanueri esan nion, gaixoari kainasko sartu nion, baina Unanueri esan nion, dela kuñatu morea, baina alde honetik, hau da, ez bela txarkeririk egiten, bera dela hola, jazta. Nik Unanueri esan nion. Hau erarekin hitz egin. Hau ari da asko betzen, entzuleok. Ez, nik esan nion Unanueri, zure informazio iturria edo, inspirazio iturria zein da, lakesa bezina, ez da esan zidan, baita esan nion hortxe erantzuna. Egia da. Bai, nik Unanuekin ere ukinoan konversazio bat, ze nik Unanue oendal 4 urtetatik ezautzet, eta ezautzet edukisa sortzen ezoanetik ere, eta Unanuek beti eukideu umore bat, nik ez detena inoiz guztizu ulertu. Ui, hostia, pila edortzen aizaizkiona! Unanue gauza bat, eske zuri impostore jolasean taberna tokatzen zaizu, eta zure lehenengo hitza Max Henry balin bada, eske Unane kanzelau. Ja, eta horrekin da. Kanzelau ez, baina. Kanzelau. Hola xe, Unanue, gizakoa, ez zait. Nik esan behar diot Unanueri jakin dezan talasai egoteko nire bikoteak abez asko konsumitzen duela bere edukia, bere umorea berdina da. Nik ere kontsumitzen dut. Nik ere bai. Bai, barkatu, esango dugu igual pixkat hau oso gizonetik goxatzearen, bai, izan daiteke. Norbaitek salbatu behar du. Ba, nire egia esan Unanueren umorea sin más. Ez da gehiago etorriko gaixoa. Osa, egongo da etxian beha bakarrik entzutzen hau dezaten. Ai, ama. Baina ondo, osa, nuke esango... igual ez dakit, kuñadismo maila ikaragarria duen umorea denik. Egon daiteke, hola puntxu bat, baina askoz kuñadistagoak diren gauzak badaude. Bueno, nahi gertatzen zait, eduki sortzaile batzuk konsumitzen ditu dala militantziatik, naiz eta gaiak igual erabat interesgarriak ez suertatu, edo ez izan holan ere bizitzako edukiak, baina euskeraz edukia sortzeak duen pixu eta garrantziaz konsiente, eta gainera, algoritmo ditxosozkoak gainera, baina esentzarela bat edo bi konsumitzen, besteak ere badakatzizu, eta ondo, eta igual Unanuen alde esan barra dukat, hemen, kriston humorea ere ez duela inork egiten, Arzinek egiten duen humorea, hola, ondo. Egisa da esan biharra dakat. Hori egisa. Baina esan biharra dakat ere igual, Unanuen humoria dala gelditzu ginanetako ezberdinenetakoa. Ze askona da, eta henin joa, ez da bifa botatzerren, baina geixen ona bai da bastante eduki happy flower, eta Unanuena, eta Janirena baitxa, dia, Unanuek etxo humoretik, baina oso humore ezberdina dela esango noan. Bai, egia da. Eta igual kuñadismo horretan egia asko ere badagoela, Aipatzen ari garen kuñadismo dositxo horretan. Bueno, datorren astean dator Unanue, baina igual egin bar duguna da hemen, ez dakit, ekarri Unanue, iraian eta beste norbait, eta lokat pixka bota gure estudioan, eta grabatu. Ez que nik ustet bastante dagoela esango noan. Baina, bueno, oso gure kontra jarriko da. Urrengo bateako gehoko da bestela, Nik esango izuet gauza bat Unanuen inguruan. Nik ezagutu nuen gauean, bukatu genuen, oiar borroka bat egiten hip-hop basen gainean. Ez que Unanuekin eozetan alzugukau. Bai, bastante surrealista, bere kuadrilla eta bere kuadrillak eraman zaitzaken lekuak. June Romatetik barguren agurtu egin bardu gorkoa. Bai. Oso gustora gaude, baina gero gainera, gu estudio zentraletara ezkara joango, baina Iraia bai, eta bronka bera jasoko du, berandu bukatu dugulako bigarren kafea, Iraia kameraren erruz. Ez. Ni gaur arratsaleko saiona, 3 sartzen naiz, ordan. Ez agian libratuko da broma. Ez iztagi benik. Jone Romateti barguren datorren astera arte. Goiure zeizaran diazu bihar arte. Eta bikote, zuek nahi duzuen arte. Lokatza eta... Boxeo guanteak pendiente dauzkagu. Ni prest, hemendik deitzet, eoz eduki sortzaile etortzeko, eta danon artean gazen benetan komentatzea eta bifa ateatzea. Mailinguru bifero bat egin behar dugu. Durangoko azokan. Durango kazo kapsiatu urruti daukagu ez. Hori urrutik atzen da. Oso ondoan, lehenago. Bai, ni prest. Entzuleok egingo dugu, lokatza eta guanteak ekarriko ditugu. Bagoaz, orain informazioaren txanda mentxe naiz irratian, gu bihar goizeko 10:05 bueltan izango gara, kafea, zuekin hartzeko, agur!
Keep calm and bigarren kafea.